Lehengo benuk lapurrak oin erreleboa, eta gure dirua bankutara doa. Giroa dago txarra ta oso beroa, oindik ilunagoa daukagu geroa. Asko gustatzen zaini ni gauean oean, hortxe ikusten deta oso dotorea. Amets polita zala, ohartu zordea, lan egitea izan behar da hobea. Eta hausia zuen sortzeko nausin binagar sortatzeko ofizietago gaien. Aeroportuan zaudete, egazkina lehen aldizatzeko zain. Zumanez, desiatzen, Edurne, beldurrez airean. Aizu, Edurne, ze pasa zaizu, urduri jarri alzera. Lasai ez goaz, torre bikiak gutxienez botatzera. Egazkin baten hotz zabalean, goaz egan egitera. Gure bizitzan lehenengo aldiz egazti izango gera. Jendeak dio, eganitea, izango dala itzela. Ta horretako, egazkina da, dagon makina krudela. Nik telebistan ikusiaet, gertatzen zala onela. Imaginatu, eroiko gara, ta aurreratzen garela. Egazkin hauek lasai ez dira eta botatzen harrika. Beldurra dezu, ez dezulako, inoiz probatu apika. Nik aldiz daukat egan joateko, Jesu Kristoren irrika. Beldur bazara joan zaitezke, Kanarietara korrika. Korrika itek nekauiten do, ta hori denez baitra. Beste modu bat aurkituko dek, eta joango naiz ara. Berandu inda, ilundu duta, jaiatu zaigu gaba. Itxasontzia hartuko dugu, eta